Eguzki sistema. Gau eder batean norbaitek teleskopio eder bat ekarri zuen gure etxera. Izarrak behartzen ari ginela teleskopioak atera ginduen espaziora eta bertan espaziontzi bihurtu zen gu barruan sarturik. Lehenik izar multzo bat ikusi genuen, baina batzuk beste baino handiago, argiago eta beroagoak ziren. Ondoren harri hori bat iritsi zen guregana. Gure eguzkia zen, bere azalera gorri ikusten zen, suzko baloia zirudien. Eguzkia izar bat da. Guk oso handia ikusten dugu gugandik izarren hurbilena delako. Lurraren bizitzarako energia iturri nagusia da. Eguzkia helioz eta hidrogenoz osaturik dago, kolore bat dauka. Lurrera izpi ugari igortzen ditu. Eguzkiaren inguruan behaziz planeta biraka dabiltzala ikusi genuen. Lehenengo planeta Merkurio zen, eguzki sistemako bigarren handiena. Bere erradioak 2040 kilometro ditu, eta azaleraren temperatura 200 gradokoa da. Pixka bat urrutiago joan da artizarra aurkitu genuen. Planeta hau eguzki sistemako beroena da. Negutegi efektuagatik bereiz itsasoak lurrundu egin ziren. H2O gehiegi ugaritu baitzen. Horrela, bere azalerak 280 graduko temperatura du. Planeta guztiak bezala ez du berezko argirik. Ondoren, zuloz betetako planeta batekin topo egin genuen. Martit zen. Zulo horiek sumendien ahoak dira batez ere. Gutxi batzuk meteoritoen kolpek sortuak dira. Bere azalera gorria delako, planeta gorria izenarekin ezagutzen da ere. Gure lurretik Martitzera 55.748.006 kilometroko distantzia dago. Erromatarren mitologian gerraren jainkotzat hartzen zuten. Jupiter eguzki sistemako planetarik handiena da. Ez dauka lur sendorik, gasez osaturik dago. Bere azaleran ekaitz ikaragarriak sortzen dira. Ekaitzak mantxa gorri handiak sortzen ditu. Bapatean txoke txiki bat izan genuen. Saturnoren eraztunak ziren. Hauen jatorria misterio bat izaten jarraitzen duen arren zera uste dute. Izotzez eta hotzez osaturik daudela. Planeta honek 15 satelite ditu. Titan da handiena. Eraztunak lurretik begiztatu daitezke. Gure espaziontziak aberi bat izan zuen eta Uranora erori ginen. Planeta honek izotzezko kanika erraldoi bat zirudien. Bere nukleoa harrizkoa da. Bere mantua metano eta amoniako izoztuez osatuta dago. Teleskopioari esker aurkitutako lehenengo planeta da.
Uranon espaziontzia konpondu ondoren, bedaia jarraitu genuen. Aspertuta geunden, bueltak ematen eta Neptunora joatea erabaki genuen. Bere radioak 34.756 kilometro ditu. Eta bere azaleran, eguzki sistemako haizerik bortitzienak gertatzen dira. Hauen abiadura 2000 kilometro ordukoa izan daiteke. Neptunotik irten ginenean, bola txiki bat behatu ginuen. Pluton zela uhartu ginuen. Adituen ustez, Pluton ez da planeta bat. Hala ere, gu bertara joan ginen, gaua heldu zenean, bere bi satelite Eniz eta Hidra ikusi genituen. Txikiegia delako oso distira gutxi du. Eguzkiari bira ematen 259 urte igarotzen du. Ustekabean Jupiter eta Martitz artean biraka dabiltzan asteroide multzoarekin topo egin genuen. Asteroideak guztiaren inguruan bira egiten duen planeta txiki batzuk dira. Asteroiden gandik urrundu ginenean zilarrezko pelota erraldoi bat ikusi genuen. Gure ilargia zen, ez du berezko argirik, ilargiratzea pentsatu genuen. Heliota botatzen ari ginen indar gravitate gutxi duela ohartu ginen. Berriro, espazioaruntz abiatu eta... Ui! Gure ondotik meteorito bat igaro zen, eta haren atzetik joatea erabaki genuen. Arkaitz txiki bat bezalakoa zen. Gure lurraren eguratzarekin topo egiteakoan sua hartu zen izaruso bihurturik. Izaruzuen gandik urrundu egin ginen sua hartzeko beldurren gaitik. Aurrerago jarraituz izat argitsua zeraman astro batzuekin topo egin genuen. Kometak ziren, hauek izat argitsu bat zeramaten. Garen inguruan biraka ibiltzen dira batzueta hurbilduz bestetan urrunduz. Zoro beltza ikusi genuen, baina ez ginen hurbildu. Badakegu indar gravitate ikaragarria duela eta bere inguruan dauden gauza guztiak iristen ditu. Zer beldurra, eta hau, zer da hau? Ustekabean nebulosa handiak batean sartu ginen. Gatez osatutako goroi erraldoiak zirela konturatu ginen. Batez ere hidrogenoz, helioz eta hautsez osaturik daude. Egileak: Juliana, Kevin, Sofia, Magno.